Argia ematen denean, handako izena Arrasateko Kulturaten martxoan 19 bitartean ikusi aldan argazki erakusketak. 35 argazkiz dago osatuta eta danan egilea Aritz Gordo arrasatearra da. Gaur Aritz Gordokin egingo dugu berba, baita naturarekin batera, argazki honetan protagonista dian hainbat kirolarikin be. Udoretasuna zainetatik bidaiatzen doa zure begiak aurkitzean eskuen zaindari pausuen gidari betiko txoko sekretura. Aritz Gordo, kaixo. Aupa, kaixo. Aritz, esan dugu, 25 urte argazkilaritzan. Oindala 25 urte hasi zinean, argazkiak ateraten, imaginatzen zeuen zeure herrixan olako erakusketa bate zabalduko zebenik? A ber, oindela 25 urte. Ni betidanik argazkilari mundua ikusi dut hobi bat bezalakue. Ni beti indot kirolari laguntzakin argazkiak ataratzia. Orduen, inoiz ez dut atara argazkiak leku batien ikusteko, ero ni baizik nik disfrutatzeko. Baina, gukatu duzu hementxe, erakusketa bat jarten, gainera ez da lehenengo, indala aste gutxi edo hilabete gutxi Oñati Begonzalako zeure argazkixen beste erakusketa bat, hemen klausturan ikusi daitekenak, kulturateko klausturan ikusi daitekenak, argia ematen denean, dako izena eta 35 argazkiz osatuta dau. Zeren araberako 35 argazkiz? Uste dut, izenburuak pista bat emuten dagoela, ez da? Azkenien, Oñatikoa izan zen diferentia, segatxik izan zen mendiko asteko argazkiari buruz. Orduen, nituen argazki batzuk mendikuak, eta jazta, asko elabora barik. Baina hemen sortu zanien plana hemen jartzeko, azkenien ni posi jarri nintzen, segatxik esan zidaten, nere arabera, noiz, zelan eta nola jarri. Eta ostra, hor gusanillo diferente bat sortu zen. Konturatu nintzen urrengo urtien ingo dotela 25 urte argazkiak ataratzen, da esan nuen, ostra, tio, igual inbiotena izango da nire fogonazos, nire kandilazos esaten ditugunak argazkilariak, eta igual itxen dut olako erakusketa bat. Hasi nintzen pizka bat txien danak batzen, abertzen bat argazki sartuko ziren, eta juntau nintzen, 45 argazkikin. Eta hortik aurrera hasi nintzen lantzen, asko lagundu zitzaidan han Idigoraz, Atxabaltako argazkilariak, eta hori kaminu fijo bat esan zidan, segitzeko, ero. Esan zidan, azkenien, nire argazkiak ze argazkiak jarri izan behar zan nire arabera, nik identifikatzen nazen argazkiekin. Eta esan, egisa da, tio. Ez dut jarri behar argazkiak jendiek gustatzen zaion, besta nik gustatzen zaidan argazkiak. Eta hortik kaminua hartu naben, eta hauze aukeratu nituen, bai. Esan duzu ez, fogonazo, kandilazo, da nolabait momentu konkretu bat, ez da? Izan argisatik, izan olatu batek leherre egiten dagoelako. Dia momentu konkretuak, ez da? Hori da. Bai, tituluan jartzen da bez, argazkia momentuan, ez? Hori, nola, zergatxik egon bizare leku hortan, nola heltzen zare leku hortara, hori dana batzen dauen argazki bat. Argazkiak momentu konkretu bat harrapoten daue, baina momentu horren atzean, zenbat lan dau, planifikau, pentsau, joan, argazkiak momentuko dira, baina menditontorrian dianak horretara joan inbida, ondo pentsau bida hori, ez da? Bai, ez da ikusten hori, etxien ikusten dau jendia, Bai, laguntzen da asko aplikazioak, ordenagailuak, zelan pagina asko da, hori ikusteko, baina hori zelan irakurri bizigaren lekuan da importanteena, ez? Noiz sortzen da belainoak, eguzkizan nondik zelan eta zelan atarako da, ilargia,
Via Laktea, ero Aurora Borealak, noiz hartu eta zelan harrapatu, horret dauko lan asko atxien, bai, asko. Teknika geratzen da, como un segundo plano. Nik uste dut, bai, nire argazki motan, azkenien 3 ordu menditik ibiltzen, Via Lakte bat hartzeko, ero ilargi bat harrapatzeko egoten naiz aste osua planeatzen, zelan in, nola in, ikusten dagoena jendia ez da una llamada de telefono, oie, daukot planifikazio bat hartuta, etortzen zarien erekin, eta jendia animatzen da. Baina horratzien dau asko, bizikletakin, alde batetik bestera, lekua bilatzen, neurrisak, ze diferentzia, hor dau lan asko. Hemen hainbat momentu, eguneko hainbat momentu dauz gabeko momentuak ilargi betiakin, egun sentiko momentuak euskisa urteten, iluntzeko momentuak euskisa itzaltzen. Zeuri, ze momentu da gehien guztien itxatzen argazkilarako Aritz? Bakarrik egotia mendian goizietan. Goizeko... Bai, atzaldian jendien normalien egoten da, nik oindela 16-17 urte hasi nintzen ja goizietan jaikitzen, da jendia ero emaztia etxian, onde basa, estas horas, tal. Baina, gusanilloa pika bitzen dau, goizietan frontala piztu, hori hotza, azten zarenien iserditan, hotza, ez dakizu zelan egon bidan zerua, izarrak daz, ez daz izarrak, momentu hori nik normalien musikia jartzen dut, eta jartzen dut musika epika bat, eramaten dut, eta juten naz ja mendira etzetik supermotibauta. Eta gusanillo hori mendira heltzen zarenien, puntara, ikusten dozunien zeo zer horizontea, eta ikusten dozunien kolorea, ez dakit, pizka bat ikusten dozu zer etorriko dan, momentu hori da indeskriptible, hori da nire argazkilari, hor disfruta bitzen dut ni, bai. Yeah. ¡Qué buena, chavales! ¡Qué ricasco, ¡Super guay! Lehen aipatu dituzu kirolarixak, izan lasterkarixak, mendizaliak, ziklistak, karo, horreipe konbentzi behar dituzuz. Errexaik itxatzu de konbentzitzia? Oin bai. Oin badakizela, ez da? Badakizela zelan ikendozun. Bai, ikusi daukot anekdota bat, oin dela 13 urtero, Markelek ezagutu nauen sare sozialetik. Nik berai, Markel Uriarte, Markel Uriarte. Eta handik aurrera izan da brutal, Markelekin da lagun bat, niretzako da superlaguna. Eta hasi nintzen berakin, hasi nintzen ez, deitzu nion egun batien, aurkitu nahi bere telefonoa eta deitzu nion. Eta, Markel, Aritz gordo tal, zan nionean, eta segure dozu eta nik argazkisak ataratzen ditut, eta gustatzen zait argazkisak goizietan, eta bera, eta zer, eta segurozu, bai, izan zen, eta anekdota hori gogoratzen naiz askotan, segaitxik esaten diot bere asko, eta gogoratzen zare lehenengo aldiz, tal. Ez hori dabildeika, eta zetarako, niri argazkisak zetarako. Baina, hortik aurrera azkenien deitzen dut norbaitei, genial, tal, eta pasatzen da jende askokin ideiak ematen dizutala. Ostra, ezagutzen dut mendi bat hemen, Argazki hauetara geben, izango zen 2 urte, Aritzek proposatu nostan biebelaikia olako ilargixa eta neska baten siluetia mendixan korrika, eta ideian nahi brutala pentsa usaten, da esan, saiatu ingo gaberre lortzen duen argazki horikia, eta lekua bixo pentsaien ibili ginen, da esanen, kuadraitio otzan behak aplikazio bako ilargixa nondik urtetean da ikusteko, eta bertatik ondo kuadrauko otzan, eta oinati aldean pentsau genikia, eta hau izango zen akaitzeko aldapia igoten, eta behauen beste isixa beste puntako beste mendi baten, eta distantzia luziakin telefonoz berbaka, zela kuadrau argazkixa, eta beak posturi hartu denean, ja esan zen, hasi horre mendixan korrika, eta ikusinen espektakulua izan zala. Egixe esan, argazkixetateko orduan bai ikustenen nik ilargixa hundixo huela, baina emaitza hau enen espero, izan zen, irakurtzen ostanean zanen, impresionante. Abentura izan zen ja martxuen, izan zen horixo aldien,
Eta, bueno, ikusi gauen eguraldi oso ona satorrera, eta elurra oso ondo egon bizala be bai, sesinua itxeko, eta gure gauen, ba, bueno, zoze elur artian, ez, mendixa, porque betik indu be bai, ba, elur barik, ba, nik uste dut zalan momentua elurrakin itxia, eta guk uste dut, ba, momentu hori oso ona izan zen, eta, ba, bueno, sesinu oso bolitxe urten zen egiz esan da. Ez da, goizeko 6:30 o 7:00, ez da. Bueno, aritzekin oso arreixa da itxia lan, ez? Porque azkenian, gu bixo be, ba, oso abentura salea gara, eta, ba, bueno, gu bixo gure lekuan gaz, mendixen, eta azkenian ba, oso agradablia da, ez? Ezinuak itxea berekin, egiz esan da. Aritzenetako lagun bada, hasieratik transmitu izan dozta konfiantzia, eta behakin proposak eta ostan planan eta animaiten naiz, eta egiz esan oso harman honaku eta guzti bilen argazkixak etaten. Aritzo, eta 15 argazki honetan, zein ja zure kutxunena? Ba, daz bi, nik bakarrik juten hasi nien mendira beste erabatien ikusten dut argazkixa. Baina aukeratzen badot bat, izango zen Markelekin, Komodoton, Bielsatik atara, gabeko 3:00 atara ginen hoteletik, eta 3 ordu eta piko egon ginen bizikletakin gorutza, bai ibiltzen, bai porteatzen, eta han goizan Komodoton, Monte Perdido zauen gure atzien, Punta Suelza aurrien, eta guk irtetzen Komodotik eguzkixa ataratzen, eta izpiak, zelan jarri izan zerua, planeau barik, segaitxik junginen, ala suerte, aberke hai. Eta izan zen brutala, nik uste dut, oin gogoratzen hasi eta... Oioi purdixa, ez da? Izan zen brutala, nik uste dut, nire reportaje politxena izan zen hori. Zure estiloan evoluzio bat egon da, 25 urte honetan? Asko. 25 urte, baina hemengo argazkixak dira azkenengo 12 urtekuak. Bai, asko. Nik pertsonalki eta ekipuan eta teknologian izan da un avance increíble. 25 urtetan honetan, zuk argazkilari moduan bai okiduzu bilakaera bat, sare sozialape ontxe, ez? Urte honetan hartu daue jarra, zenbat lagundu daue? Zure lanari ikusgarritasun emoten sare sozial? Niretzako da el 100%. Nik ikusten dute bizitak nire web horrian, eta jendi ez da sartze, hilabeten xier ikusten dute, eta 5 bisita hilabete batien. Eta sare sozialean da brutal. Instagrameko asuntua ointxe bertan da, niretzako fundamental, da el 100%. Dana sartzen dozu hor, ikusten dau, kontaktuak, markakin kontaktuak, markak eskatzen daue hori. Inoiz pentsa duzu, argazkilaritzatik bizitzia, zezuk berez lantegi baten egin duzu lan, ezta? Bai. Eta pentsa duzu inoiz lantegi xaitxi eta argazkilari... Zenbat aldiz galdetu date hori. Lagun asko ditute argazki munduan eta argazkilariak, eta inor ez dau bizitzen bere argazkia gustatzen zaion argazkitik, bai? Osea, honen argazkitik bizitzea azkenien oso zaila da. Jende guztia itzen dau, ero eskontzak, ero... Hori da, bestelako... Bai. Eta nik ikusten dutena, eske da, el gusanillo, nik eukitzen duten gusanilloa, eukitzen dut beti. Osea, nik jikitzen naz bostetan eta jendia, ke pereza, nik bostetan jikitzen naz eta jazten naiz, kafe bat hartu, termoa bete, eta nik uste dut hori galdu itzen dela. Profesionalki. Igortzen danean. Hori da. Orduen nik daukot bildur hori. Hori galtzia eta zelan disfruta bitzen dut ni, zelan burua despeja bitzen naz argazkisak ataratzen, norbaitekin ero Markelekin kilometroak itzen bizikletan. Azkenin askotan itzen dugu kilometroak eta ordu bat pasa bitzen da, eta ostra Markel, ez dugu atar argazkirik. Eta gu bla itxe egiten eta bizikletan ibiltzen da esaten dut, baina ostra dugu. Jaten dugu zeo zer, eta gelditzen gare jatera zeo zer. Eta argazkiak urrengo baterak. Hori da. Badakotzu urrengo, ez dakit, bidaia proiekturikola eskuartean, urrengo argazkirik atarako dauzunik? Bai, badukot Markelekin inbiogu aurten daukogu pare bat abentura potentiak, aber irtetzen dien,
Eta bai, bueno, Pirinioetara badaukote ideia udan jutia, eta bueno, bai. Gelditzera egon. Ez, geldi ez.